No, kaixo guztioi, ez dakiz ema jende egongo dan konektatuta. Ongitorri enpresarian telebistako saio berri honetara. Ongitorri enpresarian telebistako saio berri honetara. Gaurkoan, gurekin izango dugu, Miren Tardagila, Grupo Gismako berdintasun teknikaria. Jakingo duzuen bezala, enpresarian telebista hau, enpresarian proiektuaren barruan kokatzen dugu, Euskadi Elkartearen proiektua da enpresarian, enpresa eta profesionalen sarea. Enpresaren proiektuarekin batera, arlo sozioekonomikoan euskararen erabilera areagotzera bideraturiko hainbat proiektu ditu martxan bai Euskadi Elkarteak, lansarean euskarazko lanataria, euskaragileak eta bai euskarari ziurtagiria, besteak beste. Eta hain zuzen ere, bai euskarari ziurtagiria duen enpresa bateko ordezkaria dugu gaurkoan hemen. Grupo Gismak bai euskarari ziurtagiria du eta euskararen aldeko urratsak ematen ari dira enpresan. Gaur gurekin dugu, esan bezala, Miren Tardagila, bertako berdintasun teknikaria. Kaixo, Miren? Kaixo, egunon. Zer moduz? Ondo. Ondo. Elkarrizketarekin hasi aurretik, gogorarazi nahi dizuegu galderak egiteko aukera izango duzuela, zuzeneko txataren bidez, eta, anima zaitezte dituzuen zalantzak eta argitzeko. Bai? Miren, hasiko gara, ez dakiten presentzat kudeaketa sistema ezberdinak ezartzen lan egiten duzue, Grupo Gisman, eta horien artean berdintasun planak, ezta? Zergatik ezarri beharko lukete berdintasun plan bat enpresa batek? Zein helburu ditu? Azken finean, helburua da egoeraren azterketaren bidez, hautemandako desorekak zuzentzeko ez, eta erakundearen egitura eta kudeaketa praktika guztietan, emakume eta gizonen parte hartzea orekatu bat lortzea. Hori izango litzateke helburua. Zein abantaila izango lituzke enpresan berdintasun plan bat ezartzeak? Abantaila asko dira berdintasun plan bat implantatzarekin lortu daitezkenak, ezta? Alde batetik, emakumezko langileen errotazioa murriztea. Erakundearen malgutasuna ere bultzatzen du berdintasun plangintza bat implementatzeak. Noski bezero eta gizartearekiko irudia hobetzen da. Talentua duten pertsonak hautatzeko eta txikitzeko aukera handiagoak izango dira enpresa barnean. Lehentasuna eskuratuko da baita ere administrazio publikoek publikotako kontratuak esleitzeako orduan, eta bestalde baita ere ebaluazioak edo gaur egun dagoeneko eskatu egiten den gauza bat da. Eta, langiro hobeagoaren ondoriozko lan absentismoa murriztuko da. Eta langileek enpresaren jarduerarekin identifikazio handiagoa izango dute. Eta, azkenik ere, emandako zerbitzuaren produktibitatea eta kalitatea hobetuko da. Eta lan giroa hobetzearen eta enpresaren helburuarekiko gogobetetzearen eta identifikazioaren ondorio zuzen bat izango da. Hauek dira, abantaila batzuk, baina, asko eta asko ditu berdintasun plangintza bat ezartzeak. Okerrez banago, legedi berriak enpresa batzuk derrigortu egiten ditu, ezta? Berdintasun plan bat ezartzera, zer dio lege horrek edo zein enpresak bete behar dute legedi hori? Bai. Hala da, aurreko legediak dagoeneko, esaten zuenez, 2020ko zituzten enpresek dagoeneko berdintasun plana implementatua izan beharra dutela. 2021ko martxoan, 100 langile baino gehiagoko enpresek implementatua izan beharko dute, eta 2022ko martxoan 50 langile baino
baino gehiagoko enpresek. Egia da ere, 2021 urtarrilean indarrean sartu zela berdintasun planen legedi berria. Honek azken finean egin duena izan da aurreko legea hartu eta berrikuntza dexente ekarri ditu. Baina hortaz gain, 2021ko apirilean indarrean sartuko da, soldaten auditoriarekin zerikusia duen honek azkenean enpresan dagoen ordainsari sistema, ez? Esango genuke, modu transbertsal eta oso batean betetzen den ala ez, egiaztatzeko beharrezkoa den informazioa lortzea duela helburu, ez? Ordainsarien gaietan, emakumeen eta gizonen berdintasun printzipioa modu eraginkorrean esango genuke ez, aplikatzen dela egiaztatzea. Hortarako, azkenean egin beharko dena izango da, talde profesionalak, kategoria profesionalak edo lanpostuen arabera, soldatak berrikustea, eta balio bereko lan guztiei dagokionez, esango genuke enpresan soldata hutsune bat izan daiteken edo antzematea. Ez? Azkenean, auditoritza hau bete beharko duten enpresak izango dira berdintasun plana implementatua izan beharko duten berdinak. Hau da, 2022ko martxoan, 50 langile baino gehiago dituzten enpresa horiek auditoritza hau pasa beharko dute. Beraz, auditoritza hori pasatzeko berdintasun plana izan beharko dute lehenengo. Ez, lehenengo pausoa izango litzateke. Hori da. Esango genuke auditoretza hau berdintasun planaren barne dijoala. Bai. Demagun, berdintasun plana ezarri nahi dugula enpresan, ez da? Nondik has gaitezke? Zein da prozesua? Zuek zertan laguntzen duzue? Bueno, lehenik eta behin, enpresak konpromezua hartu behar du. Berdintasunarekiko konpromezua hartu, eta hau komunikatu egin behar du enpresan. Eta honekin batera, berdintasun taldea sortuko da. Eta berdintasun talde honek, proiektu guztian parte hartuko du, eta proiektu hau aurrera eramaten lagunduko du. Ondoren, behin berdintasun taldea osatuta daukagula, eta konpromezu honekiko daukagun komunikazioa egin dugula, pasu oso garrantzitsu bat dator, diagnostikoa izango litzatekela. Diagnostikoa bi pauso emango ditu. Alde batetik diagnostiko kuantitatiboa egingo genuke, eta bestalde diagnostiko kualitatiboa. Eta honen analisia egin eta gero, berdintasun plana garatuko genuke. Eta garapen honen barnean, helburu espezifikoak jarriko genituzke, akzioak jarriko genituzke martxan, eta hauentzako indikadore batzuk ere. Eta, behin berdintasun plana garatua eta implementatua daukagula, honen jarraipen bat egitea beharrezkoa izango litzateke, eta honen ebaluazioa. Kasu honetan ez da berdintasun plana implementatu eta horrela utziko genukeen zerbait. Honen jarraipen bat egin beharra dago, eta urtetara honen ebaluazioa egin, konparaketa bat, eta berriz ere berdintasun planak ezartzen jun beharra dago. Zenbat urtetara izango litzateke ebaluazio hori? Bi urtetara. Zuek Grupo Gisman nola laguntzen duzue berdintasun plan hori egiten? Zein metodologia darabiltzue? Berdintasun departamentuan formakuntza espezifikoa dugun teknikari desberdinak gaude. Baina hortaz gain, gure eduki propioa garatzen dugu, tailer dinamikoak egiten ditugu enpresetara joeten geranean, eta balio erantzi gisa guk garatutako GISRP software
bat eskaintzen dugu. Aplikazio de software honen helburua ez, ezarpenaren prozesua erraztu eta aldi berean berdintasun plana eguneratu izateko erraminta bat edo tresna bat enpresei ematea da. Honen bitartez, informazio guztia bertan sartzen dugu, eta bai enpresak eta guk gure kontsultoretza lana egiteko elkar lan egin dezakegu software horren bitartez, eta esperientziaren bitartez ikusi dugu asko laguntzen duela. Eta hortaz gainere, guk hasieran esan dezun moduan, ez Uxoa, arautegi internazionalean esperientzia luzea daukagu Grupo Gisman, eta guk berdintasuna integratu egiten dugu arautegi honetan. Esaterako, honen helburu nagusia ez, berdintasuna enpresen egunerokotasunean integratu eta barneratzean datza. Ez da, orduan, ez da plan bat egiten duzuela, ez? Aparteko plan bat, eta gehiago da eguneroko kudeak eta horretan, eta eguneroko lanean integratzea berdintasuna ere, ez da? Hori da, azkenean guk egiten duguna da pixkatxo bat adaptatu. Enpresa bakoitza mundu bat da, ez bakarrikan 50 edo 150 pertsona direlako, baizik eta bakoitzak bere kasuistika dauka, eta guk, gure baloretako batez adaptabilidadea da, eta ikusi dugu berdintasun plan bat ezin dela beti ABCD izan. Jakin behar dugula enpresa bakoitzak daukan kasuistikan adaptatzen. Orduan, guk kontuan izan da, hori guk kriston esperientzia daukagula arautegi internazionaletan, erabaki genuen, enpresa batek eskatzen baldin badigu berdintasun plan bat egin eta kitxo, hortan adaptatzen gera, baina, beste arautegi batzuk izan ezkero, hauekin ere integratzen saiatu egiten gara. Oso ondo, miren, ez dakite hor dago zuzeneko txata, YouTubeen, norbaitek galderaren batero baldin badauka, hor du aukera galderak egiteko. Momentuz ez dugu galderarik. Miren, zuek bai euskarari ziurtagire ere baduzue. Ez dakite nola zuen lanean, nola hasi zareten pixka bat euskara integratzen edo integrazio horretan? Hasieran gure prozesua zuekin egia esan oso errez izan zen, oso errez jarri zen iguten. Gure enpresan egia da euskaraz egiten duen jende asko dagoela, baina ez gera inbeste hortan zentratu, baizik eta gure materiala, gure egunerokotasunean erabiltzen ditugun gauza desberdinak ez, baita ere hasi gera bi hizkuntzetan orain arte bakarrikan gazteleraz genituen gauza desberdinak, baita euskeratzen hasi gera gutxinaka. Gure egunerokotasunean garrantzia handia duen zerbait iruditzen zaigulako. Pixkanaka urratsak ematen orduan, ezta? Hori da, pixkanaka. Oso ondo, miren, momentuz ez dugu beste galderarik, beraz, ondo iruditzen badezaizu, hemen utziko dugu elkarrizketa. Bai, jakin ezazu enpresarian.eus webgunen jarriko dugula bideoa, elkarrizketaren zatin bat galdu baduzue edo berriz entzun nahi baduzue, bertan egongo da. Mila esker miren eta hurrengora arte. Mila esker, eskerrik asko Uxoa. Agur. Agur.